Naiz irratian, bigarren kafea. Arratsaldeon eta ongi etorri bigarren kafera. Bueno, eskerrik asko lehenik eta beste behin gurekin zaudeten entzulei, baina gaurkoan bereziki eskerrik asko lehen aldiz entzungo gaitu zuen, oi? Izan ere, gaur ekainaren 27 lehen aldien mundu eguna baita. Bai, ez ustean harrapatu zaitu, ezta? Noski, efemeride hau ez da egutegian agertzen. Guk asmatu dugu. Hori da, egutegi kristauaren arabera, gaur Santa Natalia eta San Pantaleon santuen eguna da. Eta sehaskako egutegiaren arabera, aniotz, sorospen eta laguntza edo laguntzane deiturikoen eguna. Zorionak guztiei noski, baina guk, esan bezala, lehen aldien eguna ospatu nahi dugu. Running on the red lights, the middle finger was a peace sign, yeah. We were sipping on emotion, smoking and inhaling every moment. It was reckless and we owned it, yeah, yeah. We were high and we were sober. We were on and we were over. We were young and now I'm older. But I do it all. Lehen aldia aipatu eta ziur naiz asko sexu harremanetan pentsatzen hasi zaretela. Tira, nire bere hortan hasi naiz, baina ez da hori aipatu nahi duguna. Hala ere, saioan zehar agian, tertuliatxoren bat egin dezakegu horren inguruaz hitz egiteko, ikusiko dugu ea odola berotzen zaigun. Baina lehen aldietaz hitz egiteko kontu hau, efemerideetatik datorkigu. Izan ere, gaurko egunez, gauza asko gertatu ziren lehen aldiz historian. Tamalez, sexua baino garrantzitsuagoak direnak. Adibidez, diru kontuak. Hori da, adibidez, gaurko egunez, 1997an munduko lehen kutxazain automatiko ipini zuten Londresen. Paretako diru, bentanie. Diruaren beharra, latza da benetan kapitalismoan sartuta denokor gabiltza. Asko baukat gehiago nahi dut, baina ezin lortu. Den ordaintzeko asmotan lanien kotasun. Eta sorreraren historia nahiko bitxia da. 1965 zen, larun bata. John Shepard Barron, eskoziarra, Londresera joan zen bere bankuaren filialean txeke bat aldatzeko. Iritsi zenean, bankua itxi berria zen. Denbora luzez gidatu behar izan zuen ezertarako, eta pentsatzen hasi zen ea hori soilik berari gertatzen zitzaion ala askok edukiko zuten arazo berbera. Izan ere, garai hartan eskudirua behartzuen edonork hurbilen zuen bankuko bulegoetara joan behartzuen, fisikoki. Orain bezala, bulegoen ordutegia, logikoa denez, edonoren lan ordutegiarekin bat zetorren. Dirua lortzea zaila zen beraz, Shepard Barron etxera itzuli zen poltsikoak utxik zituela. Argi zegoen kutxazen automatikoak behar ziren, baina nola? 30ko hamarkadan estatu batuetan bizi zen armeniar batek, Luther George Simijanek, bileten banatzaile automatiko bat asmatu zuen, baina jendeak orduan ez zuen konfiantza handirik izan tramankulu hartan. Shepard Barronek garai hartako teknologiarekin hobetu nahi izan zuen asmakuntza hura. Azken finean, 30 urte igaro ziren. Serioagoa zen zerbait nahi zuen, fidagarria. Jendeak kopuru bat eskatzen bazuen, makinak kopuru hori eman behartzion. Gaur ageriko ematen du, baina tira orduan etzen hain erraza. Zorionez, parean eredu ezin hobea topatu zuen. Txokolatea saltzen zuen bendin makina. Beltza morena, ontza bat txokolate oizian onena. Tirikitrauki beltza morena, ontza bat txokolate goizian onena. Txikia izan arren izan lekia bila. 2 urte geroago bere ideiak forma eta zentzu hartu zituen. Lehen kutxazain automatikoa Barclayseko sukurtsal batean zegoen, Londres iparraldeko auzo batean. De la Rue enpresa britainiarrak merkaturatu zen. 1967 zen. Estrainatu zenean, bankuak erabaki zuen dirua ateratzen lehena, Rek Barney izeneko aktore komiko ospetsu bat izango zela. Baina alde komiko alde batera utzita sekulako arrakasta izan zuen. Ba ez dut uste, kutxazainak kotxe bat erosteako adina diru emango digunik, baina jarrai dezagun lehen aldiekin. Gaurko egunez, 1957an, Seat enpresak 600 modeloko
lehenengo kotxea saldu zen, bai, Seat 600a. Garai hartako 75.000 pezetatan jarri zuten salgai lehen aleura. Ibilgailu handioak erosteko baliabide ekonomikorik ez zuten klase ertaineko familiak izan ziren kotxe hori gehien erosi zutenak. Segurtasun neurri hobeak zituzten autoak agertzean hasi zen Seat 600aren gainbehera. Oh. 1600 corre más. 1600 corre más. Jarrai dezagun lehen aldiekin edo beste modu batera esan da aitzindariekin. Gaurko egunez jaio zen Manuela Solis 1862ko ekainaren 27an. Valentziako Unibertsitatean medikuntzako lizentziatura lortu zuen lehen emakumea izan zen. Hori bai, lehen aldi garrantzitsua. Eta hildo horretatik, gaurko egunez hiltzen Anna Sundström Suediako lehen emakume kimikaritzat hartzen dena. Johannes Jakob Berzeliusen laguntzailea izan zen eta lan ugari egin zuten elkarrekin. Baina 1836an Berzelius beste emakume batekin ezkondu zenean, Anak etxetik aldegin eta bere jarduera zientifikoak bertan bera utzi behar izan zituen. Eta hirukotea osatzeko, gaurko egunez hiltzen Bera Menchik, Errusiar, Txekiar, Britainiar, xake jokalaria. Emakumezkoen lehenengo munduko xake txapelduna. Xake taularen zuri beltzetan arratz gozo egun gazi aitxan sorik ez bagen euka zer izonegarren zazi. Jakingo duzuen bezala ordea, lehen aldi guztiak ez dira honak. Bai, izaten da, esperientzia falta. Edo kontzientzia falta. Kopernikus Europako Batasuneko klima aldaketarako zerbitzuak jakitera eman duenez, munduko temperaturak 1,5 graduko langa gainditu du ekainean, udan lehen aldiz. Odola berotu nahi genuela esan dugu lehen, baina ez horrela, Aurkituko nauzulako aztarnak irakurtzen ikasi duzulako eta bihar topa egiten topatuko nauzu basamortuan. Kafearekin berotuko gara. Zein da gaurko menua? Uxue urtzelairekin hitz egingo dugu iraultza txikien akanpadari buruz hariko gararekin uztailaren 19tik 23 Izarran urka bustaizen egingo da. Bagoazen uztailean Izarrara eta Buztuan Mozambikera. Agurtzane belauntzaranek herrialde zoragarria aurkeztuko digu eta. Eta lehen aldiak alde batera utzita, 10. urteurren bat ospatu behar dugu. Ankora erakundearekin hitz egingo dugu ondare kulturalaz aritzeko. Kafea bada ondare ez materiala, ezta? Piztu kafe makina eta prestatu katidak. Ekainak 27 ditu gaur eta asteazkena da. Ongitorri guztioi, bigarren kafera naiz irratian zarete. Barkatu, asteartea da ez asteazkena, Zuekin Jaun Andreok Julen Goikotxe Orbe oso jauna. Arratsaldeon. Zuekin Jaun Andreok Goiuri Ezeizarandi Anderea. Arratsaldeon. Eta zuekin Jaun Andreok beste xelebrau, inoazen xelurbide. Gaur bigarren kafeak 6 eta 17 du arratsaldeak 4 eta 14 minutu. Ekainak 27 gu 3 zuek 11 eta elkarrekin 14 baino askoz gehiago gara. Kontua gatera. Hemen txegara zuekin bat egiteko urrengo 2 ordu hauetan, kafe hartu eta goxo aritzeko eta ondo baderitzo zue, geratu gurekin hemen txe.
Zer gaiztak egiten zabiltzate, Julen dago jori? Mimika egiten ari gara. Garbi izan da, babuaren egiten ari gara. Hey, where did we go? Days when the rains came down in the hollow, playing a new game, laughing and a running, hey, hey, skipping and a jumping in the misty morning fog with our hearts a thumping, and you, my brown-eyed girl, and you, my brown-eyed girl. And whatever happened to Tuesday and so slow, gone down the old man with a transistor radio, standing in the sunlight laughing. Ba, maite duten tarteari heldu barko diogu nola bait, eta Julen Goikoetxe Orbegozo beti bezala badabil. Juri, ze, kantu zuregatik jarri doala konturatu zara? Ez duzun ere gati jarri. Jarri dezu eta guaina izan konturatzen ni ari naizela, esaten, hori, ni naizela brown-eyed girl. Neukazu arazo bat. Julenek marroia eta beltza ez tituela ondo desberdintzen. Edo ondo egi batzuetan. Bai. Baina denbora egiten ari gara, hemen Julenek bere maite duta pentsa dezan. Goikoetxe jauna, bota, zein egire maite duta. Bi ikarri ditu gainera Goikoetxe gaurkoan, bai? Kargu hartu didazu eta maite dut eza eta maite duta. Alde batetik maite dut eza. Mendena kargu hartuta zabiltzate, azken aldi. Hemen broma gutxi dago. Nabari da denbora del amaitzen ari dela pixkanaka. Aipatu dituzu, sarreran, aipatu ditugu, bankoetxen kontuak, kutxazain automatikoa lehen aldiz jarri zirenak, herri ertaina handietan, kasik ere esan genezake, bankoetxe gehienetako sukurtxalak eta kutxazainak aurki daitezkela, baina herri txikietan egon dira eskaerak, normalean bankoetxe bakar baten sukurtxalak egon izan dira, hoietako asko gainera, bulego ordutegia asko murriztuta, eta horrez gain, eraskotako izapideak egiteko ere bulegoetan traba jartzen dituztela, eta adineko pertsonengan gogoratzen naiz askotan, kasu horietan, herri txiki batean bizi, sukurtxal bakarra izan, eta han ere izapideak egiteko arazoak izan dituzte askotan, eta hori, ez duzte bidezko egia denik, horrekin lotuta kutxazainen kontuan, niri gure herrian gertatu delako, erakunde finantzario jakin bateko bezeroa izan, eta ondoko herrira joan behar, edo kilometro batzuk egin behar kotxe hartuta dirua ateratzeko, eta ateratzera joaten zarenean, kopuru desente bat atera behar, egunero bueltaka ez ibiltzeko, ze beste zure herrian dagoen erakundearen bulegoak, diru kopuru komisio desenteak entzen dizulako, eta hori, maite dut eza hori izango nuke, eta maite duta berriz, aurtengo demoraldian, aipatu nuen, banuela ezagun bat, lagun bat, lan istripu larri xamar bat izan zuen, altuera batetik erorita, esan genuen bere garaian ere, oso ondo osatzen ari dela, karixi mirari bat ere bada, pertsona hori gertatzen ari zaiona, asteburu honetan egon naiz berarekin, eta erdi parranda giroan izan da, beraz, hori da, albisterik onena, bera ere oso ondo ari da osatzen, mendian ere bada bila berriz ere, mendian korrik ebiltzen zen, eta maite dut horri. Utsu nahi nioke. Juri ez eizaran dia. Zuri tokatzen zaizu maite dut. Zergatik? Horrela egiten dugulako. Barkatu? Bai. Beti egin dugu horrela, Inigo. Bakoitiak diren asteartetan, zu kontatzen duzu maite duta? Nik baino lehenago. Urteko azken asteartean konturatu naiz. Beti izan da horrela. Jabetu naiz ni horretaz, tira, ez da berandu. Inoiz ez da berandu hemen. Gauzak ikasteko. Beti izan da horrela, bakoitiak diren asteartetan, Inigok bere maite duta, nire maite dutaren aurretik kontatzen du. Kargu hartu denetik, emakume honek, Broma gutxi. Bai, aizue, beste maite dut nuken, baina aldatu egin dut, ze hemen sarreran ari ginela, gure Arostegi Takaleko
kristalera hori gutxitan izaten da irikita. Zoritxarrez, askotan izten dugu. Ondio gomaten du irratiak, lehen ere esan dugu hori. Rever gehiago entzuten da, Bueno, hori ere bai. Baina, eta handik pasada Pasaiko, bikote bat, lagunak ditudana, aspaldiko garaietan, langiroan urte askoz ezagutu nituenak, eta kariño handia diedan, Eta bapatean konturatu naiz, eta hola esku altxa diez, justu izketan ari nintzen gainera, eta azken momentuan ere, eurak konturatu dira, eta horrentxe, ikusi dut atxapa idatzi dela esan ez, begira zeudela barrura, ze leku polita zen aipatuz, eta bapatean, inigo ordata. Ilusio berezia egin dit eurak topatzea, eta, hainbeste urtetan, hainbeste saltxatan ibilita, jende asko uzten da bidean, saltxaiek askotan amaitzen direlako, eta gero ez delako erresa ez, hainbeste jenderekin topatzea, eta topo egiten duzunean, oso sentsazio polita da, lanean jende asko ezagutzen da, jende hori askotan ezagunak dira, edo estima dizun jendea, eta batzuk badira, pixka bat gehiago ez, kariño askorekin oroitzen duzun jendea, lagunak edo, bintzat, zure biziako momentu batzutan garrantzi izan dutenak, eta hauek horietakoa dira, eta poza handia eman dit eurak ikustea, hori da nire gaurko maite dut. Eta asteartea bakoitia izan, hilabetea bikoitia eta ilargia bere fasetik urruntzen ari den bakoitzean bezalaxe, Goiuri ez izaran diren. Onenetakoa. Maite dutarekin amaituko dugu maite duten saioa, Goiuri zina zure maite duta. Begiranik, maite dut nola umek eta helduok oso kontzeptu desberdinak ditugun. Ume batentzat denboraren kontzeptua oso gauza bitxia da, ez? Noski iruzpala urteko mutiko bati esaten diozu ostirala dela eta astelener arte ez dituela bere ikaskideak ikusiko, eta agian negarri ingo dizu, ez delako gai neurtzeko, ez? Asteburua zenbat denbora den, ostiraletik astelenera zenbat denbora igaroko den, zenbat gau izango diren hori, edo, ez dakit ume horrek pentsalezake iaia 5 urte pasako direla, ez? Bere laguna berriro ikusten duen arte. Eta denboraren kontzeptu berezia izateaz gain, badituzte ez guk hain errotuta ditugun beste kontzeptu batzuen, ez dakit, ideia desberdinak. Adibidez, familiarena. Guk familia zer den, tamalez edo zorionez, segun zeini galdetzen diozun, ondo ikasita daukagu, badakigu familia dela, ez? Odol bereko pertsonen nukleo hori, naiz eta hemen asko aldarrikatzen dugun lagunak zure familia izan daitezkela. Eta aurrekoan, nire lagun baten semeak, uste dut 3 urte dituela, oporretatik bueltatu ziren, eta hasi zen esaten, oporretan egon gara, eta erosi dugu oparia amonarentzat, baino aitonarentzat ez, aitarentzat ez, amarentzat ez, izebarentzat ez eta Goiurirentzat ez. Berarentzat, bere kontzeptu horretan, ikusten nauelako eta banaizelako, bere amaren eta bere izebaren laguna, eta ezagutzen nauelako, berarentzat, bere buruan, bere familiaren kontzeptuan, hortxe nago eta familiarentzat opariak ekarri aldituzu galdetzerakoan, batzuentzat baina adibidez aitonarentzat eta Goiurirentzat ez. Eta hortxe nago ni bere familia kontzeptuaren barnean sartuta eta zoragarria iruditu zitzaidan. Zoragarria da ezpairik gabe, arratsaldeko 4 eta 25 minutu izango ditugu segituan, eta bagoaz joan den ostiralean zuekin elkarbanatu izan ahal izan ezkenuen eduki bat elkarbanatzera. Izana ezina eta ez da gizea. Ez zela posible izan. Bueno, kontua gurtzane belontzarenekin bidaiatzera goazela, urrengo tartean, eta segituan, bueltan izango garela zuekin, hementxe, bigarren kafean. Bueltan ez ezkoaz, inora, bigarren kafean jarraituko duguta. Keep calm and bigarren kafea. Love on top, how could you love on top? Love on top, how could you love on top? Love on top, how could you love on top? Love on top.
San Juan egun bezpera da, gaur sua ikustera joango gara, eta ziur naiz asko magia prestatzen ari direla, ez dakit gertatutako gauza txarrak sutara bota eta erakarri nahi ditugunak erakartzeko. Gaur hainbeste paper txikietan idazten diren desioetan ziur naiz askotan bidaiatzea agertzen dela. Eta bidaiatzeaz, nola asko dakin agurtzen ebe laguntzaranek, esan dugu, agian beragon bidatzen balin badugu gaur, gure ametsak egi bihurtuko dira, eta uda honetan edo datorren urtean, pila bat bidaiatuko dugu. Arratsaldeon, agurtzen, Arratsaldeon. Zer modu zaude? Oso ondo. Oso ondo? Zuen atortzen naizenen oso pozik egoten naiz, azkenean, bidaiatzeko modu bat dalakon bigarren kafean zuekin egotea, eta pozik. Begira, ze ondo, ze gonbidatuei beti galdetzen diogu zer moduz dauden, eta gehienek esaten digute, ondo, edo ondo esan beharko, eta zuk esan diguzu oso ondo. Hoixo ba. Beraz, asko posten gara. Esan duzu ona etortzea bidaiatzea dela, baina nora bidaiatuko dugu? Musika honekin, gaina hemen lau pertsonago de estudioan, da denak ginen musika entzuten, eta eginen gure gorputzak mugitzen, eta musika honek Afrikara eraman gaitu, ez da? Bai, ez da? Eta nik urtero San Juan zuan papertxoan, desioetan, petena dituan desioetan, papertxoan Mozambike idazten dut. Beti Mozambike? Beti Mozambike. June, egontzara Mozambikan? Ojalá. Mai, egontzara Mozambikan? Ez. Ez da ni ere. Beraz, gogok bai. Atera kuadernoa eta boligrafoa eta goazen apuntatzera gaur ikasiko dugun guztia. Ze hemen egontzaren bakarra? Edo, etzara egon? Bai, noski. Bai. Baina gehioten egon nintzateke. Nire ametxetan, beti itzuli beharreko tokioitako bat, betzako Mozambike, eta egia da, diru pixka eta aurrezten detenen, nire buru izaten dut, Mozambikea jun behar, eta horren azten naiz behidatzen egaldia, baina gero diru hori beste zerrabetetan gastatzen dut, baina da, olako ametxe batzuk ere, aspaldiz nezgon Mozambikea, baina bada ametxa, itzultzea, orduan, bete gabeko ametxo horiekin, amestea ere, netzako, bizitzeko motiboa da. Bai, zalantzari gabe. Bai, ez da. Edukitzea horrelako helbururen bat, horrek beti ematen du postasuna, eta agian oso nekatuta zaudenean, pentsatzen duzu, lan asko egin dut azken hilabetean, baina boltsikoa betetzen ari naiz, gero nire ametsa egi bihurtzeko. Hori ba, eta nire ametsa Mozambike, hortxe Afrika hegoaldean, baina beti ere ekialdean, Indikoan, eta kontua da berriro itzuliko banintz, izan dela bezko bat nire motiboa bigarren kafean, eta aipatu nituela Buenos Aires, Mexiko iria, eta Maputo edo Mozambike ere, berriro itzuliko banintz, toki hori dala eta gaur, San Juan bezpera, egualdi hau, sargoi, gaude Mozambiken bezala. Bai. Ia iritsizate Mozambikea, Bia ze ondo. Orduan, Mozambike baira destinu bat, nitzako itzultzeko mila motibo eta gehiago dituena, Alde batetik, oso herrialde deitzen za, esaten beraien buruari deitzen diote terra de boa gente. Orduan, oso baditu gabezi asko, baina nik itzen godet gauza politikitaz, ze bestela trista jarriko gara. Orduan,
Eta ostirala da. Eta ostirala da, eta zen necesidade. Bai. San Juan bezperan hemengo triste gartzeko batez gaina. Ez dugu nahi. Zen necesidade, orduan. Bueno, kontua da, jendea goxoa. Bukatzeztin palmondok, hola, kokoteroz beteta. Lur gorria, hola, Afrikako lur gorri hori, hola, buruan filmetan ateratzen dena. Itxasoa, urdina argi, marea bera daunen, handi joala, hauntza, eta marea gora datorrenen bat horrela gure gana ondartzaino. Orduan, ni egia esan lehorrekoa naiz. Oda, urare, bueno, maite dut, baina Mozambiken ondartzak maitatzea, da, ez du izan behar, zera, ur maitalea zareko maizik, eta ondartzak handia ederrak, ondartzako bizimoda inda polita orduan, kontua da, Mozambiken mila motiboa da ditula juteko, eta horitakoat hori da, ez? Eta gero bere hiriburua, Maputo. Maputo da, oso hiriburu atsegina. Maputon aste bat pasa dezakezu, eta earki gaina, eta gauz mordoa dauzkezu iteko. Adibidez, Maputo bihurtzen da hiriburu, baina deskolonizatzen danen Mozambike 1995. Orduan, itxasoari begira dago Maputo, portuga dauka, orduan, dago, beti danik eukidu olako mugimendu handia, eta barkatu, 1995 Maputo izen hartzen du, horretik bazain ja Lorenzo Marquez hiriburua. Horre, nastu inaiz. Orduan, Maputon dau arkitektura koloniala. Zoragarria. Piskat, Portugalea jute balema gea ere bai, askotan Portugalen gaudenen nei daukat olako irudipena edo bano olare bai ez Portugaleko kolonio egiten ez, Brasilen edo Mozambiken, orduan, adibidez Maputon da bisitatu beharreko toki bat tren geltokia. Da, nik uste ikusietan tren geltokerik politenetakoa. Eta horre egiten dia olako salikapenak egiten dia. Ez horren garai baten ontzan munduko 10 geltokirik politenetakoan. Polita oso subjetiboa da. Baina polite da. Guri irratxe honetan trenak asko gustatzen zizkigu, eta trenez bidaiatzea, eta geltokiak asko maite ditugu. Eta gaina geltokietan bizitza asko goten da ez, badator jendea, badikoa jendea gurtzen da, batzuk negarrez, beste pozik, gornor padago olako sentimendu, eta bizitza historio pilo bat ez, Eta batzutan ezakizu edo pozik edo triste dauden. Hori da? Ze ikusten dituzu besarkatzen, eta badoaz edo badatoz. Hori da, ez dakizu zen momentuan, hori da. Eta, Maputoko tren geltoki hori, da zoragarria, gainan berritu berri dau, eta, kanputik eta barrutik ikusteko da, bisita obligatua. Eta gaina hor gertu dau merkatu zentrala. Eta, merkatuak dia zoragarriak. Gernikan, Tolosan, Laudion, berdin du nun. Baina imaginatu Afrikan, ez? Zenbat aguakateak dira XXL. Eta prezioare, ez hemen bezala. Beste prezio bat dukate. Hemen urrearen prezioan daude, Putixi birtu die. Baina aguakateak, aguakatea ustez, antzuaz boltsa hola ja utxi beharren, ez? Imaginatu mangoak, nahi eran mangoak, eta fruitu tropikal horiek, ez? Eta arraina, eta koloreak, eta merkatu zentrala da zoragarria. Dago baixan, la baixan, ze Maputok dauka baixa, auzoa, berean dagoena, pixko bat, nik uste Lisboan ere badagoela hori, ez? Eta orduan, beko auzoa, azken batean, iria sentatzen joan zenean sortutako lehen etxeak dira, eta oso, aipatu duten bezala, oso kolonialak, eta oso etxe ederra daude, batzuk badaukate horako dekadentzia puntu bat, horrek ere badu bere edertasuna. Bere xarma dauka horrek, zalantzari gabe. Eta besteak berrituta, orduan da, Tex-Mex bat, hori nasketa bat polita dena, ez? Eta horiek daude baixan, eta baixan ere gero hortxe goatzen merkadu zentraletikan gertu dagoela Casa Elefante. Indiako familia batek daukan denda da, elefante bat dauka hortxe sarreran, eta hor saltzen dira kapulanak, Afrikako telak. Eta orduan, zoragarria da ikustea jutea nola
gainera ere kapulanak Afrikako tela hauek Mozambiken orain erabiltzen dira. Emakumeak joten dira jantzita beraien kapulanekin, eta orduan, pentsa, ezkontza badaukate, beraiek dijoazte kapulanakin, eta orduan, inberdituzte, aukeratu kapulana, estampatu afrikarroiek ez, baina gero, buruko lazoare ez da kasualez aukeratutakoa, osondo aukeratutakoa, guzti hori gertatzen da kasalefanten. Zoragarria. Hau bisitatzeko ezinbestekoa. Bai, nahi dena dia telak eta koloren bordoa, eta eta denda ere polita da. Eta aipatuet indiar batzuk, baina 100 urte eta gehiago daramateia negozio horrekin, kontua da, Mozambikera ere Indiako jendea iritsi zala. Indioak iritsi ziren, indiarrak iritsi ziren. Indioak. Bai, indiarrak. Indiarrak, ez da? Indiarrak. Bai, ez da? Bai, indiarrak, ez, erlijioa daukat, bai. Indiarrak. Iritsi ziren Afrikara, herrialde askotara, eta Mozambiken ere hor daude, eta negozio asko indiarrenak dira. Eta orduan, beraieko horrein mantentzen dute beraien hizkuntza, nahiz eta 100 urte mantendu den da irikita, bertako alabak, daki portugesa perfecto, baina ama hizkuntza ere, igual 3 belaunaldita gero, oraindik ere badakite indiako hizkuntza. Hora, transmisioa badago. Bai, ze azkenean kulturalki, beraien kultura oso, errotua dute, eta transmisio hori badago, ez? Orduan, gutxi dare, baina batzuk badare, eta negozioak normalean Zimbauen ere asko badare indiarren negozioak, Ugandan, toki askotan. Eta Casa Elefante indiarren denda da. Indiarrek Mozambikeko kultura edo balio bat kapulena bezalakoa saltzen dute. Beraz, Maputora joanez gero, tren geltokia bisitatu eta Casa Elefante bisitatu. Dudik gabe. Eta ja hortik gertu pixka gaina, hor kale gaina aipatu nahi nun. Maputoko kalen izenak irakurtzea da historia lezio bat. Zesatezu, Samora Machel kalea, Samora Machel, lehen presidentea. Ho Chi Minh, denak die gaina, iraultzaileak eta komunismoaren historia ikasteko bide bat. Begira. Kale guztiak dira, azkenean erreferente komunistenak eta Mozambikeko historian garrantzitsuak izan dien pertsonaiak ere, edo datak ere, ez, 25 de setembro, hori iraiako 25, orduan, independentzia eguna gogoratzeko, eta, hortxe bazoazela, hor badago, garai baten hotela izan dako eraikin bat, gaur egunen da, izena du, Centro Franco-Mozambikano. Orduan, kultur areto edo eraikin eder bat da, Frantziako gobernuaren laguntzaren bidez eta Mozambikeko gobernuaren elkarren arteko elkarlanaren bidez, hori da, Jesus, emoziokin azun zaizkitzak. Ostira hola da. Da holako zentro frantsesa ikasteko aukera dago, zinea dago, zinareto bat dago, orduan pelikulak ikusteko, Afrikako zinea ikusteko, da parada mundiala, antzerkia egiten dute, ipuin kontaketak, liburutegi itxo bat badago ere, orduan, eta hori irekita dago edonorentzako. Eta esan duzu, hau hotel bat zela lehen. Hotel bat zan. Begira, ze bitxigeria, hemen kontrako egiten dugu. Liburutegiak itxi, bertan hotelak eraikitzeko. Latzak itxetxeu. Museoak itxi, bertan Hilton darrak etortzeko eta bertan egiteko beraien hotela. Eta begira, beste herrialdetan hotela zena orain kulturarako babesleku bat. Hala da, eta gaina daukate areto bat non artistek beraien sormenak erakusteko aukera duten, orduan beti dago pintura erakusketaren bat, edo eskultura erakusketaren bat, eta kafea maite dutenentzako, kafe mundiala. Eta agurtzanek kafea maite du, horregatik gaude bigarren kafean. Bigarren kafean. Eta bertan, zentro honetan, kafe hartzeko jardin polit badaka, eta bertan bazkaldu daiteke, da holako, oasi txiki bat kulturaz gozatzeko, ez? Afrikako kulturaz eta Afrikako sortzaileen lanaz gozatzeko. Orduan, hori ere bisita obligatua da. Ze inbidia.
Jarraitu horretik galdera bat, ez dugulako aipatu. Zenbat ordu daude gutxi gora bera hemendikara? Hegazkinean zenbat ordu eman behar dituzu Maputoraino iristeko? A-O-A-E-I-O. Kontua da, nik uste dut hegaldi zuzenak daudela Lisboatik. Orduan, ez nahi sekula Lisboatik jun, orduan, baina Lisboatik ze izango, 10 bat orduela. Gutxi gora bera, Oain entzulelen bat, sartzen bada bilatzailearen batean, esango du, agurtzen eokertzaude. Baina Madriletik hegaldiak iten dienean, normalean, bazoaz agian Johannesburgora, edo bazoaz, nola jutezea bestela, Nairobira igual, edo, bai, orduan eskala batin behar dezu, Afrikako herrialde batean orduan hegaldi zuzena, ez dakit, esango nuka 10 ordu dira, baina Lisboare junin behar da. Orduan, bueno, igual beste aitzeki balitzateke ez Lisboa bizitatu eta Maputora jutea, baina, bueno, hain urruti ez da, baina agian hainbeste hegaldi ez dauzkagu hemen ingurutik. Nik hemen bilatu dut. Eta hegazkin bat topatu detena hola lehenengo agertzen dena, 12:45. Bai, eta nundik de hegaldia? Lisboatik bilatu dut. Bida. 2 orduko gora beratxok, eta 12 ordu. Zeran beran dau, Mozambike. Orduan, bai. Eta Maputoko aeroportu oso txiki da, orduan galbideik ez dau. Hori inon ez gehaltzen, inon aeroportutan ez gehaltzen, ze argi jutegea ez, bai tokira juteko eta bai etxera etortzeko, baino, bai. Bai, 12 orduko jori. Lisboatik. Tamainan, 12 ordu, pixka bat agubiatzen ari naiz 12 ordu, baina... Ez emakumea. Naik ondo. 12 orduren lan itxetxeu eta isile eskotea. Ez, 12 orduren letu, ez irakurri pixkat, pelikula bat ikusi, loin, jan, ondoko ginitzen, lehioti bidatu, lainok ikusi ez, eta... Mejor viver realidad. Bide batez, ari gara Mozambikeko musika entzuten, eta izen batzuk apuntatu beharko ditugu, ze abesti puskak, Bai, gaina Mozambiken, eta Maputo merezeki zei hiriburua da, eta orduan, zuzeneko kontzertuak entzuteko aukera mordua dare. Baude hainbat taberna, adibidez, ostegunero zuzeneko musika daukatenak, edo ostiralero zuzeneko musika daukatenak. Bai, eta hori da batzutan asmatzen, edo gustatzen zaizu, edo bestetan gutxiago, ez baina gustatzen zaizunen, da mundiala ikustea Afrikarrak, nola muitzen dien? Hori ez dago irrati honetan esan beharrik, ze paki gu baino, da gozamen aurten nahi zentzuten musika mundiala, ni geldikoten naiz ridikuleiko hola gogo hondik ezteko, eta ikusta nola dantzatzen duten, nola gozatzen duten musika hori da mundiala. Eta adibidez, okerrezpanago ostiralero egoten da kontzertu bat Fernando Leite Couto Fundazioan, hori ja dago Labaixatik goraxego jundaia aldapaiota, eta fundazio honetan, nik uste ostiralero kontzertuak egoten diela, bauteia agenda bat, monik sare sozialetan jarraitzen ditut, orduan ikusten eta egiten dituztela gauzak, eta Fernando Leite Couto zan Mia Coutoren aita. Mia Couto, Mozambikeko idazlea da, bere aita zan, eta Fernando Leite Couto, eta hiltzanean familiak bere ondasun kultural guztiak, oda liburuak eta hiriari ematzezkion, edo herrialdeari ematzezkion, orduan dago eraikin elegante bat, baina elegantea, hori, liburutegi batekin, internetera konektatzeko aukerakin, jatetxe batekin, erakusketareto batekin, kontzertuekin, zoragarria. Neska, noiz joango gara? Mejor viver realidad. Deixa de viver incoerências. Mejor viver Eta aipatu nahi nun, hortxe, Fernando Leite
fundazioan, antxe pareten badago esaldi bat, eta nik apuntatu inun, eta beti gogoratzen naiz esaldi hortaz da, holako Fernando Leiteko autoren, bueno, esaldi bat edo ekarpen bat literaturari, eta dio, gostaría que a miña vida fose uma casa, janelas abertas os soños, portas abertas os otros. Hau da, nire bizitza, etxe baten parekoa izatea gustatuko litzaidake. Leioak, ametxe irekiak, eta ateak lagunei edo besteei. Ze polita, Ze polita. Baiet. Orduan ez, egia da ere, fundazio hau ere, berak idatizun hori ere, egia bihurtu dela, ze beak ere bere azan hori, eta bere espazio hori jendeareiki dio ez, eta azken batean ebai, handauden liburuek, literaturak, daude arkitekturako liburuak, da marabillosoa da bere liburutegia. Orduan, bueno, antxe bertan gaina sofa batzu dauzkate oso erosoak, eta da modu bat ere, imaginazioa martxan jartzeko, eta hori, poesia ezate hori egi bihurtzeko, ez? Jakin dezazuen, gaur joaten balin bazarete, fundaziora. Ara, hostiela gaur. Herois da fotografía, música e poesía para erguer a máis junta confisao de amor e desamor. Argazkilaritza eta musika, elkarrekin, Maputon... Hitza eta irudia, Bueno, zoragarria. Zer esango luke, Mike? Ni jungo nintzateke, baina gaur ostirala esan duzu, 13 ordu, ez dakit iritziko nintzateke gaurko kontzertuetako, baina... Datorren asteako, Bete hartzeko zorian. Gaina egoten dira ipuin kontalariak eta bertan, ahozkotasunare lantzen duten pertsona juten dira, orduan, egiten duten lanketa bat oso polita ez, Nik ezagutzen detango grioten bat, Mozambikekoa, portugues ez iten dute, eta batzutan etorri dira gertu Lisboara, edo hemengo Jaiel edo Portora, eta baita ere badakite lotura izan zela Maite Agirre, eta bere antzerkitaldearekin Mozambikera juntzinela obra batekin, eta harremana bat zegoen guain dela 10 urte, 15 urte. Bueno, hortxe loturak egiten, ez? Kultur loturak. Mozambike beti horre, gaur gauen igual da, papretxo baten apuntatuko nuke. Eta agian etorkizunean, ez? Etorkizun ez ainurrun batean, agian, ez dakit ni oso analfabeta digitala naiz, baina egongo dia olako betaurreko batzuk non jarriko duzun nora june dezun, eta antxe bertan agertuko zara. Kieto etxoti mutxurein gabe, baina, bueno, nire nahiago dagoet, ezur arragitan bidaiatu, Gure bidaiak ezur arragizkoak dira, Ezin balin bada, jarriko ditugu adimen artifizialaren betaurreko batzuk, eta hasiko gara dantzan, baina posible balin bada. Onde gu eskola zarreko gea. Hori da, nahiago gara, Juan. Nik igual nahiago ametxen leioiek ireki liburuen bidez eta literaturari esker bidaiatzea ere irudimenarekin. Hori polita, Baina hori bakoitzak lantzen du berea, ez? Hori da, beretik, ez? Hori da, Badakizu betaurrekoak zer ezin duten eskaini? Usaimena betaurrekoekin oso gaizki, eta askotan bidaiatzen duzunean, batzutan txarrerako, baina beste batzutan onerako, usaimenak esaten dute badela memorian eragin gehien duen zentzumena, eta bidaiatza ere bada, kalera atera, eta bagian esan duzu ez, azoka, Maputoko azokan, eta hango usainak eta dastamena. Ai, ama, dastamena aipatu dezu ez? Hortaz itzen nahi nun. Kontatu, zer? A ber, 2000 kilometroko kostaldea, indikoa. Zuek imaginatu ezakezue, arraiek, a ber, denetio. Eta orduan, aipatu edo leno, indiarren presentzia, Mozambik ezariga, Mozambiken, eta orduan, indiarrek ekarri zuten beraiekin espeziek, egia ere espezien ibilbidean tarteko zeola Afrika ez, baina indiarrak ekarri zuten ere beraien tradizio gastronomikoa, eta egiten dituzte, deitzen da igual, karil, salsa batzuk dia kurriak indola. Bazuk eskatezu karil bat, langostin ona, eta ja hankeatu nahizu. Zertako, noa nahizu gehiago, gaina arroza earkike dute zuri-zuria ederra, orduan, karil de kamarao, karil de peix, zen naizue, olagarroa, zen naizue, orduan, banetzako da, placer bat jatea, ez gero egia da, beraiek igual, beraien egunerokoan igual, karile zute da egunero jaten, baina nik langostinok ez, hemen orduan, area zoazenen, kapritxo bat, ez, eta,
Goxoa. Indiarekin lotura hori uste dudala portugesek bazeukatela Goa komunitatea, Goa kolonia Indian, eta nola portugesez hitz egiten zutela eta barruta horretatik Mozambik esan beste portu bat edo beste eskala bat, eta hortik datorrela lotura okerrez banago. Izan litekez, aipatu dezun bezala, adiez Portugalek zituen koloniak ikusiko bagenitu 15-16 mendean, dazke koloniak mundu guztien zehar, baina itxaso ningurun bakarrik. Orduan, portugesak nahi zutena zen itxasoko merkataritza hori kontrolatu. Orduan, Brasilen barrukaldera zati deixente zaukaten, baina Angolan, iskin bat, gero Irlan batzuk ere bazauzkaten Afrikan, oin buruan ez zitudanak, Mozambiken iskin bat, Indian, orduan zen itxas merkataritza hori kontrolatzeko, eta bariteko horrengatik etorri izena, Ugandara adibidez etorri zian trena eraikitzea. Orduan, bueno, igual garai hartan lana zeola eta bat eta beste, askotan ere bai ez, horrek ere bai, jungozian herri bateko 10 indiar, eta gero horrek ez, etorri honea, deiaren efektu hori ez. Eta bai, baina baliteke Mozambikeko ala izatea, ze azkenean itxasoz egin beharreko bilaldigetan ere lotuta zeuden. Irakurtzen ari naiz, hemen argazkin bilan ebilela agertu zait, Maputoko azokan, turistentzat nahiko harrigarria den zerbait, omen da salgai dagoela hile mordo bat, peluka mordo bat. Astu izait esatea, bai, ala dau, pelukak adare egitazkok, ze, goiuri. Zer? Ze ondo informazioa ikarri dezula, ze ikuste hor, begiratzen ez, bai, egia dare denda batzuk pelukakin, orduan, karo, han ere, emakumeek batzuk, eta aukera dukatenak noski, askotan hori ere bada, hilea, hau da, daukaten diruaren arabera, hilea, moztuta oso motza bali mauka esan nahi du, hilea paindegira juteko aukera asko ez daukela, ez? Baina noski, alduenak, karo, hane presumidak, batzuk. Ni bezalako bali, ez zuen eusuko pelukaik, baina denak ez ni bezalako gerda. Horun badare pelukak, eta hori, nahi zuna, gaurre permanente, permanente. Biharre, ze beraien nola daukaten hilain kiskurra, beraien hila manipulatzeare zainerresa, edo, eta hori, peluka jartzea juza, eleante. Bitxe izan behar du, ez? Azoka batean, postuen artean zaude, eta ara... Bai, egia da, bai, ala da. Lau buru. Benetako hilekin indako, izan daiteke? Nik baiet esango nuke. Bueno, gaur egunean benetako eta gezurretazkoaz ja nik ez dakit asko zatuko nituzke, baina nik uste... Bueno, baina horrela koketak badira ziurrenik esango dute, ez, benetako hilea nahi dugu. Bai. Haien, begira, nik badaukat zerrenda bat bisitatu nahi ditudan lekuak edo herrialdeak, eta Mozambike, enuen zerrendan, baina orain, kontatzen ari zaren honekin guztiarekin, ja orain, ez dakit, zerrenda irauli eta lehenengo postuan jarriko dute. Ja, batzutan ere printzipioen kontra nijoa, ze beti esatet Mozambiken haunen, ez diot inorri esamer honea etortzeko. Sekretu bat da. Inorri ez diot esamer, ze bestela akabo, baina... esan behartia gauza honak, bai, orduan, posta naiz Mozambik ez zure lista malima dau. Orain, zalantzari gabe. Ez izugu denbora gehiagik lapurtu nahi, badakigu joan egin behartzarela laister, ez dakit borobiltzeko zerbait kontatu nahi diguzun, beste horrela kontatu ezin daitezkeen, baino bigarren kafera etorrik eta kontatuko dituzun gauzatxoak dauden. Beste toki bat bisitatzeko. Bale. Gaina izenak beha dio nukleo de arte. Orduan, zu espazio hortara bazoaz, ikusiko dituzu artistak margotzen, artistak eskulturak sortzen, gaina hor ere musika egoten da zuzenean, nik uste igandetan gaina. Ni iganden baten larun baten jun izan du naiz, eta sortzenak giroa ere mundiala. Leiteko auto da pixkat, zesango luke pixkat, intelektualago. Bai, agian, baina bestean, alternatiboagoa edo da espazioa, eta hor ere musika egoten da, eta ederra da astean zer edo jutea, ze
ana idia, artistak sortzen nahi dia, orduan, da espazio bat irekia dagona, eta nire gustatzen zitzaidan jutea, eta, bueno, nirekin taldean zetozen bidaiariei ere, Mozambik hau irakustea ez, ze badirudi, Afrikatik datozela notizi triste bakarrik, baina Afrikan ere, sortzailea gaude, artista daude, idazlea daude, musikariak gaude, ikusi dugu entzun dugu ez, musika derra dagoen Mozambiken, Mia Couto da bertako idazlerik ezagunena edo, eta bueno, erderara, gaztelaniara itzulita daude bere liburuak, euskarara zalantza egingo nuke, eta hoxe, bueno, azkenean, eta Mozambiken gerra duela 35 urte edo amaitu zen, eta da herrialde bat non, bueno, pizten ari dana ez, eta jendea gazteak badatoz, bai Goiuri? Begira nago, eta Mia Coutoren malko berriak Andere Zarrentzat, eta nire taldeko atezaina fusilatu zuten eguna itzuli zituen Gari Berasaluzek. Ara, begira, euskeraz irakurtzeko aukera ere. Baina markatu moztu egin zaitut. Ez, bueno, hori esan nahi nunez, zenbat sortzaile dagoen, zenbat toki polit, zenbat txoko eder, eta hori esan nahi nuen. Gero ere, kontua da, jazz musika entzuteko hiriburu ederra dela, zergatik. Garai baten, gaur egunen bai, ze hori ez da bukatu, baina jende asko jutezan lanea Hego Afrikara. Orduan, Hego Afrikatek itzultzen zian diskoekin. Eta disko horietan jazz musika zekarten. Orduan entzuten jazz musika Mozambikeko erritmokein nahastu, eta edo ez nahastu, edo jazz musikariak ere sortu zian Mozambiken, orduan jazza entzuteko parada Maputo bada. Begira. Eskerrik asko agurtzane. Bidaiatzagatik gurekin virtualki izan bada ere. Irratiko ginen bidez? Placer. Eta nola poema bat irakurri diguzun, eta poemak zioen nire bizitza etxe bat bezala balitz, Izaroren koiarak hautatu dugu, ze abesti honen lehenengo esaldia horixe da. Nire bizitza etxe bat balitz, Ara? Limoi ondo bat hori. Etxeko solairu bakoitzean eta koilera beti handiak eta txikiak eta paretetako arrakala argazkiz josiak. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Ez dakitzu zer irakurri eta gomendio bila zabiltza? Uluka podcasta, naiz irratian, igandero 3:00. Literaturaz bai, baina ez da inbeste. Eta arratsaleko 5 dagoeneko jo berritan ditugula, gure eguneroko egingo dugu naiz irratiaren estudio zentraletara, antxe da Egoi Belategi lankide eta Egoi, arratsaldeon. Baita zoi ere, politikatik azken ordukoa datorkiguna entzule, izan ere Unai Ugalde Nafarroako Parlamentuko presidenteak alderdien erronda bilera hasi du astearte honetan, gobernuko presidentetza lortzeko gai den hautagairik
ote dagoen aztertzeko. EH Bilduren mantra astindu duen Peperekin bildu da, denbora eskatu duen Kontigo Zurekin koalizioarekin ere, eta Voxekin abiatu du aipatu bilera erronda. Bada, esan dugu bileraren ostean hitz egin duela, ez dugu esan, orain esaten dizuegu, lehen aldiz Voxek izango duela ordezkaritza Nafarroako parlamentuan, Maite Nosti da alderdi ultraeskuindarreko ordezkaria 10 minutu eskaseko bilera izan da, gaur goizekoa, eta bileraren ostean, eta espero ziteken bezala espektakulua emateko helburuz hitz egin du parlamentari ultraeskuindarrak. Ya le hemos trasladado nuestra negativa a apoyar un gobierno anómalo que dependa de filoterroristas. Pazarrak berria ez direla gobernu filoterrorista baten parte izango adierazi du Nostik eta gutxi gehiago. PSNren betoa agerikoa den arren EH Bildu gobernagarritasunean parte hartuko duela ziurtatu du eta ondorioz ez dutela babestuko PSNek geroa baik eta Zurekin Nafarroak osotako koalizio gobernu bat ziurtatu du. Hori Nafarroan. Bada esango dugu Araban eta Bizkaian ere berritasunak ditugula, Durangon eta Araban gobernu akordioak iragarri dituztelako EAJak eta PSek. Bi erakunde hauetan ez dute gehiengo osorik eta gobernagarritasunerako beste babesen bat bilatu beharko dute mendik aurrera. Oraingo bidetik baldin badoaz PP izan beharko luke babes hori. Horretarako prestutasuna berretsi du alderdi espainol zaleak. Gaur goizean, adierazpenak eskaini dituenak, Carlos Iturgaiz, Euskal Autonomia Erkidegoko PPko burua izan da. He tenido unos resultados que es lo que pretendía y lo que quería, que era subir al Partido Popular, que fuéramos la llave de la estabilidad, una llave determinante, que fuéramos uno de los ejes vertebradores de la sociedad vasca, y ha habido una subida, como le decía, de 30% en concejales y en junteros, y además, permítamelo, he podido derribar, sacar de varias instituciones a los partidos, a un partido político que es antidemocrático, como es Bildu, que lo que pretendía es colocar a gente antidemocrática al frente de esas instituciones. Bai, aiotari eta PSeri emandako laguntza horretaz arro mintzatu dela Carlos Iturgaize, EH Bildun ez barkatu EITB-en eskaini ditu adierazpen horiek, kontu ekonomikoak amaitzeko 12 hilabetetarako Euriborrak hileko tasa edo Euriborraren hileko tasa ia 4% heldu delako ekainean, behin-behineko datuak dira baditugunak, baina 15 urteko mailarik altuena litzateke. Europako Banku Zentralak diru politikari eutsiko diola iragarri ostean adituek iragarritakoa bete da ondorioz. 17 hilabeteko gorakada jarraituaren ostean guztionek esan nahi duen zule hipoteka aldakorrek gora egingo dutela beste behin ere. Adibidez, bataz beste 150.000 euroko hipoteka baldin bada 25 urteko epean eta Euribor bat gehi 1% interesa badu, kuota 877 eurokoa izango da hilero. Arratsaldeko 5 eta 3 minutu esango dizuegu errepidetan ez dugula aparteko goraberarik trafiko zuzendaritzaren arabera, beraz, onaino momentuz, eta arratsaldeko 6etan bueltan izango gara informazioaren ariaren 3. edizioan, gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, aurrera goaz bigarren kafean. Bata dator ustekabean. Euskal Herrietako borroken isla izan nahi du uztailaren 19tik 23 Izarran urkabusta izen egingo den iraultza txikien akanpadak. Bidegabekeria ezberdinen aurrean egoera hoiei irtenbide bat emateko bidezidor ezberdinetan dabiltzan herri mugimenduen saretze gune bat izatea ere badu helburu, eta horretarako hausnarketa eta eztabaida sustatu nahi dituzte antolatzaileek labo egunez luzatuko den egitarau zabalarekin. Denetik izango da, gai ezberdinen inguruan hausnartzeko aukera, tailerrak, musika, baina antolatzaileek argi dute akanpadak nolakoa izan behar duten. Beraien hitzak dira hauek, txikitasunaren goxotasunetik aritzeko apustua egin nahi dugu. Oraindik geratzen dira egun batzuk iraultza txikien akanpada hori ospatzeko, baina egitasmoaren ingurukoak hobeto ezagutzeko bertako partaide eta bigarren kafeko laguntzar ere baden Uxue Urtzelai Dorronsoro gonbidatu dugu bigarren kafera. Arratsaldeon eta ongi etorri Uxue. Arratsaldeon baiz, eskerrik asko gonbidapenagatik.
Arratsaldeon. Bueno, Uxue, konta iguzu, esan dugu uztailaren 19an hasiko dela iraultza txikien akanpada, pentsatzen dut prestaketa lanak ere pixkanaka aurrera joango direla. Prestaketa lanak aspaldi hasi ziren, egia esan, egitarau bat arte bastanteko lanak izan die, eta guain ja gaude azkeneko txampan, bai. Lan handia suponitzen du, Uxue, horrelako egitasmo bat, horrelako akanpada bat aurrera eramateak, aurrera garatzeak? Hombre, bai, azkenen pentsatu Euskal Herriko 7 probintzietako herri mugimenduaren topaleku izan nahi duen horrek, 2 urtetik behin gertatzen den horrek sekulako lana dauka, ez? Zer gai aukeratu, nola lotu beraien artean, bai, sekulako lana, aspaldi hasi ginen lanean, de hecho. Uxue, sarreran aipatu dugu, herri mugimenduen topagun edo bilgune izan nahi duela, iraultza txikien akanpada honek, guk aipatu dugu, bidegabekeria hitza aipatu dugu, herri mugimenduek egiten duten lana nolabait ere azaltzeko, akaso haize hartzera bidaluko nozu galdera hau eginda, baina zer da herri mugimendu bat? Herri mugimendua da, bueno, nik uste interpretazio asko egon daitezkela, ez da? Baina herri mugimendua da, azken finen, sistema normatibo kapitalista honen aurren alternatibak eraikitzen, eta normatibitate horrek, bere zentzu zabalean, sortzen dituen desberdintasun guzti horiei alternatiba bat proposatzen eta aurrera eramaten saiatzen den mugimendu bat. Definituko nuke nik behintzat. Sistema kapitalista aipatu duzu, sistema kapitalista gero eta urrats handiagoak ematen jarraitzen du, gero eta ritmo handiagoan, aipatu dugu bidezidorrak, bidegabekeriei aurre egiteko bidezidorrak bilatzen aritzen direla herri mugimenduak, bidezidor horiek topatzea gero eta zailagoari da suertatzen? Ez dakit zailagoa den edo ez, baina iraultza txikien akanpada bezalako ekin batekin ikusi nahi duguna da, edo mai gaineratu nahi duguna da, ez? Bakoitzak lan hildo ezberdina dauzkegula, kapitalismo horrei aurre egiteko, nola aldiogun denok elkarrekin aurre egin, bakoitza bere begirada berezi horretatik, ez? Orduan zailagoa ez dakit, baina indarrak batzea da oso beharrezkoa. Saretzea da, akanpada honen helburu hoietako bat, saretzea jarri duzue helburu bezala, saretzearen garrantzia aipatu duzue zuen webgunean, saretzea, elkartzea bai, baina baita ere garbi uzten duzu, ez? Kontsentsua ere ez dela derrigorrezko, hau da, izan ditzakezuela indargune amankomun batzuk, baina guztiok denean ados egon beharrik ere ez dagoela. Hori da, azken zinen akanpada honek dauken indargunetako bat da ere, desadostasunak ere onartzeko gai izatea bilatzen duela, ez? Azken zinean, lehen esan daiten bezala, bakoitzak bere begiradatik begiratzen ditu gauzak, baina nola egin dezakeguna da, sistemaren kontra alternatibak sortzeko bidea hau, ez da? Orduan, kontraesanak beharrezkoa dira eta desadostasunak ere bakoitzak beren lan hildoa daukan enean, baina, bueno, guazen eixertzera, denbora bat hartzera eztabaidatzeko eta ikustera aurrera begira zer egin nahi dugun. Herri mugimenduen bilgune bezala aipatzen ari garena, orkesten ari garena Uxue, jada baditu, hainbat ekitaldi eginda, ze bilakaera izan du iraultza txikien akanpada honek berak egin diren ekitaldi ezberdinetan? Bueno, ekimena sortu zen, egia esan, duela urte dexente, 5 urte inguru esango nuke, lurralde askearen ekimen bezala, edo hausnarketa batera ondorio bezala, nun hori bera, ez? Nola egin dezakegun Euskal Herriko herri mugimenduaren topaleku eta hausnarketa gune bat nola sortu dezakegun. Orduan, hasi zen 2017an, izan zen Zubietan, lehenengo topaketa, eta hori izan zen ere hainbat egunetako topaketa bat, egon ziren hitzaldiak, ekitaldiak, hausnarketa guneak, hainbat espazio ezberdin, eta gero hortik ateratzen zen proposamena honen beharrezkotasunarena eta baliozkotasunarena, ezta? Orduan, hortik 2 urtetara saiatu ginen egiten basoako espazioan Bizkaian, pandemia tokatu zen horregian, orduan 3 urtera izan zen, basoko espazioan, berriro egia esan izan zen bastanteko exitoa, nola gure artean ezagutu ginen bata bestearen lana ezagutu genuen eta indarrak batu genituen sistemaren kontra alternatibak sortzen, eta hortengoan, bilakarak eraman gaitu, Arabako landaguneko herritxo batera egitera iraultza txikien akanpada.
ita.eus webgunean dauka, entzuleak, iraultza txikien akanpada honi buruzko informazio guztia, egitarau osoa, zergatik antolatzen den, helburuak, izena emateko aukera. Uxue, iraultza txikien akanpadaren aurtengo karteleko irudian, nolabait ere poxpolo bat ageri da, su gar batekin. Ez dakit iraultza txikien akanpadaren helburua zein den su hori piztuta mantentzea, edo alde neurrian, gar horrek gero eta indar handiago izatea. Errepikatu dezakezu mesedez uste suaren inguruan ari zinela, baina ez dut entzun. Esaten genuen, iraultza txikien akanpadaren kartelean agertzen den irudian, poxpolo bate agertzen dela, sugar batekin, eta ez dakit helburua ote den sugar hori piztuta mantentzea soilik edo aldela sugar hori handitzea. Bi gauzak batea, osea, txinparta batek beste batera kartzen du, eta pixkanaka sugarra handi bat sortzen da, ez? Aurreko edizioan basuko espazioan izan zen piztuko dugu sua, galdera, erantzuna izan zen bai, eta orain goazen su hori mantentzera eta indartzera. Hori da pixkat gure helburua. Urtean topaketa hau 5 egunetan egingo da, baina pentsatzen dut gar hori edo txinparta hori piztuta mantentzeko urtean zehar ere lan egin beharko dela eta lan hori ere garrantzitsu izango dela. Bai, egia esan, iraultza txikien akanpada bukatzen denetik berriro hasten denera oso denbora gutxi pasatzen da, ez? Eta azken finean da mugimendu bat pixkanaka doana etengabe mugimenduan dagoena, ez? Eta asanblada orokorraz gain eta gure lantaldez gain, Euskal Herriko kolektibo ezberdinak daude inplikatuta etengabe. Eta egia esan, iraultza txikien akanpadak ere bilatzen du erreferentzia bat izatea, ez? Eta hori denborarekin lortzen den gauza bat da. Aipatu dugu Xue, uztailaren 19an hasi, asteazkenarekin batera hasi eta uztailaren 23an igandean amaituko dela. Egitarau aipatu du bezala ita.eus webgunean kontsultatu daiteke. Garbi dagoena da, aspertzeko tarteri behintzat ez duzuela utzi, eguneroko goiz-goizetik hasita bete-beteko egitaraua. Prestatu duzue? Bai, egitaragoa sortu duguna da, hori esan bezala, talde motoreak edo dituko duguna, helaraztikenien Euskal Herriko hainbat herri mugimendutako kolektiboei galdetegi bat, zeintzuk izan alkoholieken gaur egun Euskal Herriko herri mugimenduari interesatu altzaizkion gaiek, ez, lantzeko olako espazio batean, eta jaso genituen hainbat erantzunen ondorio sortu da egitaragoa, ez, ikusiko ez oso anitza dela. Daukagu azaroaren 30ean egongo den zaintza grebaren harira horri sarrera bat emateko zaintzen inguruko eztabaida bat, aldaketa klimatikoa, naziotasuna, arrakala digitala gauza pilo bat dauzkagu, ez? Orduan, aspertu ez gara aspertuko, pentsatu 5 egunetan, egunean 9 hitzaldi tailer eta aparte eskaintza kultural ere txertatu ditugu. Herri mugimenduen definizioa egiteko hasieran guk zerbait epatu du, gero zuri ere eskatu dizugu, eta nik uste dut hau dela, ez, adibiderik egokienetako bat, horrelako gaitegi zabala izatea ita akanpada honetan, horrek erakusten duelako herri mugimenduen zenbatenainoko aniztasuna. Hori da, eta azken finean ere hori bilatzen du itak ere, ez? Ahots anitzen elkargune bat izatea, gure artean elkarbanatzea, eta Euskal Herrian aberastasuna handia dago herri mugimenduan, oso herri aktiboa garela esango nuke, ez? Toki ezberdinetatik esan bezala sistemaren kontra alternatiba sortzen saiatzen gara eta garrantzia hori elkartzeko eta elkarri entzutekoa. Baina aniztasuna egia esan saiatu gara islatzen herri mugimenduen beharren arabera ere. Eta Uxue, horre aipatzen diren edo proposatzen diren gai ezberdinen inguruko, ez dakit, tailer, hitzaldi, eztabaidagune eta dena delakoak, zer izaten dira, herri mugimenduetako kide berak emandakoak edo gai bakoitzaren inguruko bestelako adituak ere hartzen dute parte? Ez, gehien badia herri mugimenduetako parte diren, gehien batez esango nuke eguneko egunean ez dakit, matematizko batuko zaitagian, ez? Baina bai dira herri mugimenduetako parte diren pertsonak, bai izan direnak, bai batez ere gaur egun direnak, berdin du herri mugimenduan bakarrik militatzea, berdin du akademian ere egotea,
baino, bai, azkenean guretzako elkargunea denean guk hitz egin behar dugu ere, ezta? Eta orain lagun artean hitz egiten ari garela, non ateratzen dira hausnarketa interesagoak eta noiz sortzen dira eztabaidagune interesgarriagoak? Horrelako hitzaldi garaian edo ez dakit gauean afalostean kontzertu baten bueltan? Saiatu geana ere proposamen metodologikoa ere izatea, esango genuke. Klasikotasun, zurruntasun objektibo batetik ateratzen dena, ez? Orain horretan gaude. Esan nahi dut, egongo dira hitzaldiak formatu klasikoan, baina gero gai egongo dira talde eztabaidak, galderak, ekarpenak publikoari, pixka nahi duguna da ere puskatu hizlari entzule dikotomia hori, ez? Eta bezalde batetik ere, badaude beste hainbat tailer, alde batetik Mariluz Estebanen zahartzaro eta gorputzaren ingurukoa, ezin kabituk lodifobiaren inguruan dinamizatuko duena, ertza kolektiboak beste batzuekin egingo duen tailer formatuko arrazismoaren inguruan zuritasunaren privilegioaren hausnarketaren inguruko tailer bat, ez? Saiatu gara asko tailer formatuak sartzen ere. Beste badaukago ere gizontasuna eta militantzia, eta hori, pixka nahi dugu puskatu dikotomia dakiena eta ez dakienaren artean, ez? Hitzaldi ematen duena eta entzulearen arteko hori. Orduan, proposamen metodologikoa anitzak ditugu ere. Kokagunearen inguruan, Uxue, hasierako aipatu duzu, lehendabizikoa Zubietan egintzela, aurtengoa esan dugu Izarran, Urkabustaizen egingo dela, kokagune hori izateak badu arrazoi berezirik edo leku aldatzen joaten da eta aurten hor tokatu da? Bai, nik Giputxean naiz, baina Araban bizi naiz eta Giputxi zentrismoa eta Bizkai zentrismoa alde batera uzteko autu bat ere izan da, Araban egitearen proposamena, eta ere Gasteiz zentrismotik ateratzea eta landaguneko espazio batean egitearena, ez? Azkenean, iraultze txikira kanpadak esan nahi duena da, txikitasunetik handitasunera ere salto egiten nahi hori, orduan simbolikoki ere landaguneko txikitasunetik mundura ateratze hori ere islatu nahi izan dugu Izarran egitearekin. Eta Araba existitzen dela ere alderrikatzearekin, noski. Eta hor zuen egunean aipatzen duzuen eta sareraren aipatu dugun esaldi bateko egia esan bertaratzeko gogoa ere egiten du. Txikitasunaren goxotasunetik aritzeko apustua egin nahi duzue, hau da, dena ambizio sekulako horrela ez dakit nolako ekoizpenik eta gabe, baina goxotasun handitik eta oso gertuko giroan. Noski goxotasunik gabe ezin gara elkarrentzun eta elkar ulertu eta espazioek ere sortura ditugu, argi edukita gure helburuak zeintzu diren eta horretarako gure artean aliantza sortu behar ditugula irizpide izan da, ezta? Uztailaren 19an hasiko da akanpada Uxue, izen emateko epea ikusi dugu webgunearen bidez bertatik ere egin daitekeela, bi galdera batean, zer moduz doa izen emate hoiek eta bestetik badago epe mugarik izena emateko azken egunik edo jarrita dago edo akanpada bertara arte eman daiteke? Akanpada bertara arte eman daiteke, baina azpiegitura eta elikadura arrazoiengatik eskertuko genuke argi daukan jendeak izen ematea, ez? Webgune bertatik egin daiteke, berez sarrera doakoa da, eta ordaintzen den gauza bakarra da otordun kontu hori, ez? Elikadura ere, argi utzi alde batetik, jakiteko edo behintzat, elikadura veganoa izango dela, gertukoa, hori ere kontutan hartzen saiatu gehala, eta gero ere itzulpen zerbitzuak egongo direla, ez? Azken finean saiatu garena da hizlari gehienak izaten bai emakumezkoak eta euskarazkoak, autu politiko bategatik, eta egongo dira itzulpenak gaztelerara, frantsesera, arabierara, orduan, gauza guzti horiek zehazten dira izenen batean eta guk eskertzen dugu aurre ikuspenak egin ahal izateko. Baina bere zikita dago, amairak arte bai. Eta webgunearen bidez ere Uxue ari zareten nolabait herri mugimenduen da bertan parte hartzen duten eragileen mapa bat ere osatzen, ezta? Lehen hasieran saretzea aipatzen genuen, elkarren berri izan ahal izateko eta elkarren babesean jarduteko horrelako ez dakit datu base deitu edo eragileen mapa hori osatzeak ere badu garrantzia. Bai, noski, azken finean batzutan pasatzen zaiguna da ere, eta horregatik ere itaren zentzua ekarri ez, bakoitza gaude gure txikitasunean eta gure
militantziako desenfren honetan sartuta askotan azten zaigula edo ez dugula ikusten parean duguna edo saretu gaitezken kolektibo horiek zeintzuk izan aldiren. Horregatik aurten sortu duguna da saretzearen mapa guzti hori. Beraz mundu guztia dago ongi etorrea eta denoi etorreko zaigu superondo elkarren berri jakitea. Bukatzeko Uxue, egilezu, entzulei gonbidapena, uztailaren 19tik 23ra Urkabustezera hurbiltzeko? Zelan ondia jarria zuen Julen. Ez esango dizut, izan barrala elkargune bat zentzu asko izango duena, oinarriak finkatzeko balio duena, gure artean ezagutzeko eta elkarren borrokak oso gertu daudela jakiteko elkargune bat izaten dela, eta horrez gain, izarra dela espazio bat oso egokia horretarako, ez? Landagunea eta gure elkarren zungurrean espazio bat bermatuko duen leku bat dela. Orduan, gomendatzen dugu mundu guztia etortzera. Esan da geratzen da. Uztailaren 19tik 23ra iraultza txikien akanpada Urkabustaizen, Izarran, eta guk, Uxue Urtzelai Dorronsoro ekimeneko kideari, eta esan bezala, bigarren kafeko laguntzarrari, eskerrak ematea besterik ez, Uxue, ekitaldi honen berri emateagatik, gonbidapenare luzatuta usteagatik, eta hor, poxpolo horretan ikusten dugun sugar hori, uztailaren 23an, orain dagoena baina handiagoa den. Eskerrik asko! Eskerrik asko Uxue eta agur! Naufragoen hitzak, kanten leloak, azalean tatuatuak. Agur esan nahi baduzu Uxue, uste dute berriz ere gurekin zarela, eta agur esan dezakezu, baina uste dute ez dagoela. Erori zaio sistema guztia bapatean. Nondik agertu zinen 6 urteren kantu honekin egingo ditugu hurrengo minutuak, eta segituan lehen aldien inguruan hitz egin behar dugu, gaur goiurik esan du, lehen aldien mundu eguna dela, eta hitz egin behar dugu lehen aldietaz. Ez pentsatu sexua zariko garenik, edo bai? Ara? Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. We were lovers for the first time, running on the red lights. The middle finger was a peace sign, yeah. We were sipping on emotion, smoking and inhaling every moment. It was reckless and we owned it, yeah. We were high and we were sober. We were on and we were over. We were young and now I'm older, but I do it all again.
Getting drunk on the train track, way back when we Ba, esan dakoa, lehen aldien mundu egun omen da, Goiuri ezei zarandia. Arratxaldeon berriro, Arratxaldeon. Nondik atera duzu lehen mundu gerraren alderantzizko ospakizun hau? Ba, erabaki dut gaur zela eguna. Ikusi dut egutegian eta historia liburuetan bazeudela gaurko egunez lehen aldiz gertatu ziren hainbat bitxikeria eta pentsatzen dut omenaldia egin behar diogula lehen aldi horiei. Eta zuk uste duzu hau aldarrikatu eta ofizializatu dezakegula? Nik uste dut Nazio Batuen erakundean dagoeneko goi bilera egiten ari direla esateko, haizue, bigarren kafetik hau esan dute eta data zehatz bat ezarri behar diogu ospakizunera, ospatzeko. Lehen aldiz kasu egin beharko digu bigarren kafeko behi. Wow. Our love was something they could admire, yeah, yeah. We were high and we were sober. We were on and we were over. We were young and now I'm older. But I do it all again. Getting drunk on the train track, way back when we tried our first cigarettes. Oh, $10 was a fat stack. I do it all again. Oh, bought my jacket and a snapback. Your dad's black Honda was a Maybach. Oh, 3 stacks on the playback. I do it all again. Oh. Beraz den aldize kasu egin digute. Egingo digute, ez dakigu kasu... hori da. Ez dakigu kasu egin digutenela ez, baina egingo digute. Ez altaizue politjeru ditzen lehen aldiei egun bat eskaintzea. Edozein moduko lehen aldiei, ez dakit lehen aldiak beti izaten dira bereziak, ez dira beti onak izaten. Inork ez du egiten, ez dakit, patata tortilla goxoena lehen aldian. Ian ez dakit platerera pasatzerakoan lurrera eroriko zaio, edo ez du ondo neurteko zenbat arrautz behar dituen, baina praktikatzen zoazen enean, hobeto ateratzen da, lehen aldiekin batzuetan horrela, besteetan lehen aldiak izaten dira oso onak. Dena dela, onak edo txarrak bereziak izaten dira, eta ez dira, orokorrean ez dira azten, beraz, nik uste dut egun bat eskaini behar diagula, Baina egun hori behin bakarrik ospatu behar da, edo gehiagotan ospatu daiteke, esan edut. Lehen aldien mundu eguna bigarren aldiz ospatu liteke? Urrengo urtean ere bai? No, eski, lehen aldien mundu eguna urtero ospatu behar da, eta urtetik urtera zerbait egin behar duzu, bai ala bai, lehen aldiz. Egun horretan? Ez. Muti hau, aldra ez dut etorrien, oze? Herri txikituak motxamarra naiz. Pentsa, ekainaren 27, 2023. Gaur da? Aste azkena edo aste artea? Gaur aste artea. Hemen jasore egin behar da. Lehen aldien mundu eguna. Bai. Gaurtik hasi eta 2024ko ekainaren 27 arte, gutxienez, gauza bat egin behar duzu lehen aldiz. Esaterako, nik duela 3 egun lehen aldiz egin nuen Salto San Juan zuen. Behintzat, heldu naizenetik. Ume izan da haurtzaroan bizi nintzen auzoan txiki bat egiten zen eta beste handi bat. Eta txiki ura saltatzen nuen, baina heldutasunera helduta, izango inoiz ez nuela egin eta sentitu nuen, bida, oda momentua. Ondo? Gustora. Gauza txarrak uxatzeko edo gauza onak erakartzeko? Suaren energiarekin bat egiteko. Ara, poetiko, jarri zaigu mutikoa. Egia da momentu berezia dela, suari. Oso berezia, polita da. Baua bezala garatzen naiz begira, erdi hipnotizatuta, suari. Suarekin eta itxasoarekin gertatzen zait. Izaten dut hor, alako sentimendu gazigozoa, ze nik bereziki maite dut San Juan suaren inguruan Tolosan esaterako, nererrian egin oiden festa, kontzertua, abesbatza, txistulariak, dantzariak, oso edarra iruditzen zai, Santa Maria Elizaren atarian gertatzen den hori, eta uste dut hor badagoela magia bat, baina gazia, zera, eguna ja hasten dala berriz ere, atzeraka. Oraindik eusten dio, ez? Egun batzu. Bai, baina... Bueno, dauzkagun... Gureak egindik. Gizona. Bai, horrelakoa da. Eta ez da, hau aipatzen duen lehen aldia. Dakizue existitzen dela www.myfirsttime.com webgunea. Enekien, baina baintxe sartu guniz. Bai. irubebikoitza.lehenaldia.com izango litzateke edo .eus, hemengoa balitz. Bertan, 60.000 pertsonatik gora
elkarbanatu du, euren lehenaldia, nolakoa izan zen, eta hor irakurri ditzakezu, jendeak bidaltzen dituenak, esan bezala, 60.000 historiotik gora, eta hor jendeak, horixe, nolako izan zen beraien lehenengo aldia kontatzen du, historia, denetarik dago. Kasu honetan, lehenaldi sexuala kontatzen dute. Bai, lehenaldi sexuala. Ez dakit, akaso zartzen ariko naiz, baina hainbeste urtetan, lehenaldi sexuala hitz egin da gero, ze askotan atertzen da gai hori, ez? Lehenengo aldia eta esan, xarma berezirik gabeko kontakizuna iruditzen zait, igual askotan kontatuagatik edo, eta aldiz, benetan sinetxitan nago badaudela lehenaldi asko bizitzan, eta denak asko oso bereziak behintzat, beti eramaten dugula, ez lehenaldia, gainera, nahiko koitozentrista den planteamendu batera, denok hitz egiten dugu zakila aluan sartu, edo zakila uzkian sartu, edo danakoa, baina oso penetraziotik, eta oso eiakulaziotik, eta lehen xirriak esaterako ez ditugu normalean ateratzen, lehenaldi hortaz hitz egiten dugunean, ez? Badauelako lehenaldi horretan gure heziketa judeokristauak sekulako eragina eta virginitatearen kontzeptua bada, ez? Pixu handia duen kontzeptu bat bereziki emakume ongan, ez dut esan nahi gizonezkoek ez dutela presiorik sentitzen, baina virginia izatea eta garbia izatea eta aingeruaren parekoa izatea eta kontzeptu guzti horiek ez emakumeek txikitatik jasotzen dugu. Pentsa nik aipatu dut, ez zakila luan edo uzkian, pentsatuz harreman heterosexual edo homosexualetan edo intersexualetan edo danakoetan, baina burura etorri zait, aipatu duzunean birgintasunarena, hainbat kulturetan emakumeek ere sexua harreman gaztetako horiek uzkitik izan nahi izaten dituzela, virgintasuna ez galtzeko euren kulturan pixu handia duelako. Pentsa? Gero ez da bai da genezake, ea hori virgintasuna mantentzia ze puntutaraino den, zer den, baina tira, horrela bizi da ez. Bai, uste dut beti gaudela parametroietan, eta ez dakit, lehenengo aldia ez dakit ze herrialde edo ze kontinente zapaldu duzula, lehenengo aldia ez dakit ze janari idaztatu duzula, lehenengo aldia irrati uinetan mikrofono batekin izketan asitzarela. Baina oso lotuta dago lehenaldi hori, orain gutxi aipatzen genuen horretara. Ez lehenaldia, kontzeptua entzuten dugunean, gehienei, datorren lehenengo gauza hori da. Eta hori horrela sartu digutelako da. Noski, eta baduelako, nola, sexualitatea urte luzez oso tabua izan den, esaten duzu lehenaldia eta kitxo. Zen nola sexua tabua dan, ez duzu haian hitza ipatzarekin pixka bat zikina sentitzen zara, ez? Larroa jo nuen lehenengo aldia esatea gehiagitxo. Nire lehenaldia? Orduan lehenaldia esaten dugu. Lehenaldiz mikrofono baten aurrean jarri zinenean, hor ez dago taburik, beraz esan egiten duzu. Lehenaldiz mikrofono aurrean jarri nintzen. Ez izu lotxik ematen esatea. Lehenaldiz, holtza batean abestu nuen. Lehenaldiz eskiatu nuen. Gauza horiek ez dute lotxerik ematen, eta orduan esaldia oso osorik esaten duzu. Bestea, nola ez duzu nahi patzen, lehenaldia bi hitz horiekin bakarrik egiten dugu, eta orduan lehenaldia entzuten dugunean, nola ez dugu pentsatuko sexuan. Logika badu, baina kaso hori aldatu beharreko zerbait dela, ez? Alegia, gure lehenaldien mundu egunaren aldarrikapen honetan, lehenaldiak pluralean argi utzi, eta beste espazio batera eramatea, ez? Noski baiet. Edo lehenaldi sexuala hitz egitea. Hori ere garrantzitsua da, jendeak uler dezan lehenaldia ez dela izango uste duzuna bezain polita. Baina ez dela izango uste duzuna bezain mingarria, gogorra eta ez dakit, tristea. Ze nik uste dut ez dugula horrekarik topatu, batetik, ziurrenik zure lehenengo aldiarekin ez duzu hain beste gozatuko. Ez duzu bestaren gorputza ezagutzen, eta ez duzu zure gorputza ezagutzen gehienetan, beraz, zaila da, ez dagozu praktikarik, hori egiten ikasten da, beraz, lehenaldi sexual horretan, ziurrenik ez da, ez dakit, unerik kitzikagarriena izango,
Eta hori argi utzi behar dugu, baina aldi berean, niri gertatu zitzaidan behintzat, niri beldur handia sartu zidatela. Sekulako mina egiten du, kontuz koltsoia odolez gainezka utziko duzula, ez zaizu gustatuko. Himenaren eta odolaren gorazarre judio-kristau hori ere. Hori da, zure gorputzeko anatomiaren zati bat puskatuko da, eta horrek pentsazelako mina egiten duen, eta ez duzu jakingo zer egin, eta agian trupako mina jarriko zaizu, eta niri sekulako beldurra sartu zidaten. Eta gauza bada, konsiente izatea, ziurrenik ez dela ona izango, eta beste gauza bada joatea pentsatuz zure bizitzako esperientziarik traumagarriena izango dela. Horrek txarra egitera zoazela. Ez du bat ere lagunduko gainera, beldur horretan tensio gehiago, eta baina berriz ere mina eta mina zer sortzen du, penetrazioak. Ez horren bueltan gabiltza, eta uste dut guri faltatu zizigula eziketak sexual hori, gaur egungo belaunaldi ere falta zaiela, ulertzeko lehen aldiak izan ditzakela 5 saiakera, 17 edo behar direnaina, nahiko lasaitasun, nahiko konfiantza eta nahiko gozatzeko aldarte izan arte, eta benetan, penetrazioak gertatu behar duenean gertatuko da, baina lehen aldi izango da lehen hori, nun bi pertsonek erabakitzen duten edo sentitzen duten sexu harreman bat izango dugu, eta sexu harreman hori izango da sexu harreman, penetraziorik ez badago ere noski. Hori, guri behintzat uste dut, inork etzigula azaldu ez dakit gaur egun ere inork gazteei, ia umei, ez, azaldu hartzai, ez, sexu harremanen hasiera dina ere oso gertu hasten da. 12, 13, 14 urterekin sexu harremanak gertatzen dira, Espainiar eta Frantziar estatuan, ez, eta ez dakit hori ere, zote den, askotan informazio gutxi xamarrekin gertatzen, naiz eta esaten dugun aldatu behar dela, askotan Idoia Xarma berarekin ere uste dut horrelako hausnarketak izan ditugula, ez ikastetxeetan, sexu eziketaren inguruan ere, ze gabezia dauden oraindik ere, eta pena ze orokorrean uste dut lehen aldi erazitze egiten dugunean, badagoela lehen aldiak ez dira inoiz ondo ateratzen izeneko azpititulo bat, ez? Eta nik ezagutzen du jendea, aipatzen duna, ez nire aldia ondo egontzan, baina orokorrean ez da gehiegitan ez izaten, eta uste dut hori badela, ez? Jakin gabe eta helburu konkretu eta askotan okar batzuekin iritsi garelako, ez? Eta gero baita ere, akaso esate hori delako horrezen, jendeko gehienak esate baldin badu txarra izan zen, zura txarra izan zen esaten duzu, eta jende inorri iztiozu zertan egia esan beharrik, hori esaten duzu. Soldata ona duzula esatea bezalaxe, hori ere ez da komeni. Hori ere ez da komeni. Hori jendeari orten nabaritu egiten zaio, soldata ona duenari nabaritu egiten zaio. I know I may have lost track, but I don't wanna go to rehab, no. Cause you're the drug and I fall back to you, back to us, back up alive, back to you, back to us. Arratsaleko 5:38 minutu guk lehen aldiekin gozatzen jarrai genezake, edo ez, baina bagoaz, kolpe batean Donostia aldera, antxe Ankora proiektuaren inguruan aritu behar dugu, eta lehen aldia ez, lehen aldi 10 urte bete dituzte, baina lehen aldiak ere, akaso gaziozo xamarrak ere bizitzen ari dira azken aste hauetan, eta horren guztiaren inguruan ere ariko gara Laistereneko Oronozekin. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea. Las viejas ciudades donde es grato vivir. La umbría de los parques bajo el cielo de abril. Las calles fulgurantes y el despoblado yerto. Todo lo he visto, todo me acuerdo. Los dones de la infancia, el mármol y la cruz. Gaur gure hurrengo elkarrizketatuarekin hizketan konturatu naiz uste baino beranduago ezagutu nuelanik Ankora proiektua. 10 urte bete dituzte bai, naiz eta azken urteetan eta gero galdetuko digun mugarri izan diren hainbat borrokik eraman duten euren izena
ondarea eta Donostiako hiria bereziki, baina baita beste hainbat kezkatzen gaituzten askoren belarrietaraino. Eraikinen eta objektu historiko artistikoen gaineko mehatxuak ikertzea, zabaltzea eta salatzea da euren jarduna. Batez ere ez jakintasunaren, espekulazio tentsioen edo administrazioaren interesik ezaren ondorioz. Guerra y la paz, lo efímero y lo eterno, todo lo he visto, de todo me acuerdo. Lan didaktikoa eta sentsibilizazioa egiten dute argitalpen eta erakusketen bidez, enpresei, erakundei eta partikularrei aholkularitza ematen diete, eta kultura ondasunak zahar berritzeko eta baliosteko txostenak egiten dituzte. Alegazioak aurkeztu, deklaratzeko espedienteak bultzatu, hauxe guztia egin dute urteetan eta askotan esan da bezala emaitzak burua uste desentere eman dizkiete. Ez da erresa, entzun nahi ez duenaren aurka aritzea, eta batzuetan sinesgaitza dirudi, urteetan pilatzen duten eta urteetan pilatu duten babesa derakoa denean, baina hori ere bada errealitate bat. Diote eurek iraunkortasunaren aldeko apostu garaikidearen barruan kokatzen den gizartean oso errotuta dagoen kezka bat helarazten dutela. Ondare kolektiboa, ondasun urri eta berrizta ezinek osatzen dute, eta horiek adimenez kudeatu behar dira, etorkizuneko belaunaldiei utzi ahal izateko. Ankora proiektua gertuago ezagutzeko gogoa bagenuen aspaldi, eta bazegoen gure agendan bigarren kafean, baina zoritxarrez azken aste honetan jaso duten berritxar batek bultza gaitu behingoz eurekin harremanetan jartzera. Gerago kontatuko dizkizuegu berritxarrak, ze ona ere bada urtetan egin duten lana eta horri heldu barko diegu lehenengo. Eneko Orono, ze Ankora proiektuko kidea dugu, arratsalde hon eta ongi etorri, bigarren kafera. Bueno, aipatu dut 10 urte daramatzazuela dagoeneko borrokan, ez bakarrik borrokan, ze aipatu bezala lan didaktikoare egiten duzue, divulgazioa jendeari ezagutarazten hainbat eta hainbat errealitate arkitektoniko, historiko, baina zoritxarrez euren defentsan ere borroka egitea egokitu zaizue urteetan, eta esan dezakegu, bueno, guri erakutsi, gizarteari erakutsi eta gizartearen alde borroka egitea, ia biak pare-parean daramatzala bere bidean Ankorak, ez da? Bai, oso ondo esplikatu duzu leheno zer egiten dugun, zertan datzan gure elkarteak ondareren babesa edo du funtsezkoena, eta bi alde ditu, bai borroka edo bai defentsa aktibori egin behar dena, badakigunean etxe bat bota egin behar dutena edo hortako bat, eta baita ere jendea sentsibilizateko askotan hurbil ditugu eraikin asko edo Donostiko aldezarra, baina ez ditugu benetan ez dakizigu baloratzen arian zenbaterainoko balioa daukaten edo garrantzitsuak diren elementu guzti horiek, eta horregatik beste osati hori positiboagoa ez bakarrik borrokanea badugu ere, eta garrantzitsua da egitea. Duela 10 urte hasi zuen Ankorak bere bideaneko, baina esango nuke hasi zuenean ez zukela imaginatuko inondik inora, gaur 2023an dauzkan erronkak izan dituen borrokak eta batez ere, azken urtetan ikusi duen Donostiako hiriaren suntsitzea bizitzen ariko litzatekela. Ez uste dute urtek aurrera egin ala aurrikuspen oro ere zanpatu duela errealitateak, ez da? Realitatea zaila daukagu. 2013an hasi zen ondareren herritar elkarte bat, batez ere enpeia esatezlekina eraitze egin zutelako, eta eraikin hori babesteko. Baina, hiria eraldatu egin da, alde batetik gauzak hoberako aldatu dira, jendea sensibilitate gehiago dauka, babes planak hobetu egin dira pixkanaka horrokaren ondorioz, baina gero beste gauza toketatzen dira adibidez, norteko estazioaren eraizpena ez ulertezina dela, edo azkenean behia esatezen 10 urteko borroka horrek Los senos desnudos. Gauzuzki hauek bizi izan ditugu, eta indikan erronka asko ditugu aurretik, eta jarraitu beharko dugu lanean.
Aipatu duzu Bellas Artes, arte ederren eraikin horrek, suposatu zuen mugarria eta orduz geroztik ezagutu dugu, ez? Borrokorrek izan dituen fase guztiak, azkenean emaitzak beti ere herritarren interesei izkin egiteko edo, baina herritarren interesen defentsa horretan topatu dituzuen zailtasunen artean ere badago, ez, instituzioekin harremana, informazioa helarazi ez nahi izatea, eskatu zein diren proiektuak, zein diren asmoak eta hau sistematikoki ukatzea, borroka horrek ere izan behar du nekagarria, ez, alde hortatik oso indartsu behar du norberak edo taldeak, ez, horrelako aldarrikapenak eta horrelako defentsak mantendu alizateko, ez, hainbeste denboran. Bai, klabea hori ikusten hori dela, taldea bat izatea edo, guztion artean, apoiatzea baita ere, hirigintzak, ez dugu informazioa helarazten, edo udal gobernuak, zuetan ez du batea harremanik gurekin, ez dute gure aholkua entzun nahi, edo beste interes bat desberdin batu dituzte. Eta zaila da, eta nekagarria da, eta egun honak eta txarrak daude, baina, baita ere sare sozialetan aurkitu dugu, jendearekin harremana piztutzeko aukera, dugu, lehendik ere, bidez, arkitekturako bienaletan, 2017 eta 2019 erakusketak egin genituen, eta oso harrera positiboa izan zuten. Eta, sare sozialetan ere, mezu oso positiboak helarazten dizkigute, ez? Jarraitu horrela, mila esker lan egiten zuen lanagatik, eta, horrek ere laguntzen du, egunean zehar, edo egunero, jardutea eraikinen defentsan, edo hiriaren ondaren defentsan, eta baita ere, horrela bizitzen dugulako. Eraikin guzti hauek, identitatea sortzen dute, edo gure identitatearen parte dira, bai aieten, bai zentroan, leku guztietan, eta galtzeak, nahiko gorra egiten zaio jendeari, Ulian ategorrietan, edo beste herri batzuetan, Zarautzen laguntzen egoginan Ebroetxearekin, baita ere Tolosan, eta, ikusten dugu beharrezkoa dela, norbait guk edo bai ez batzuk, adibidez, Mirakutzen beretzia eraikin inguruan Grosen, beste talde bat egon zen, ondare irurakoa, eta, denon arte. Arazoak izaten ari gara Enekorekin aritzeko, segituen berreskuratuko dugu konexio hori, hortxe dantzen dabilgiguna, eta hortxe, uste dut Eneko onkortu zaigula. Eneko entzuten gaituz ondo? Donde te besé, ni en qué calle, ni en qué portal te vi, mi amor, por primera vez. Mordí un anzuelo que no era para mí. Ya me duele. Puede que haya un jardín de infancia en mí, pero siempre ha sido así. Cuando menos lo merezca, ámame, que será cuando más lo necesite. El mundo entero es muy pequeño. Jarraituko dugu telefonaren bestaldean baitugu Eneko Oronoz eta handik entzungo dugu. Ari ginen Eneko ez beste herriekin, beste hiriekin izan duzuen elkarlanaz, eta horrexen inguran ere galdetu behar nizun, ezta? Donostian jaio eta kokatu zen ankora, esan da bezala ez, Bellas Artes eraikinaren, arte ederren eraikinaren erosketa nahi hartatik, baina urte hauetan guztietan nolabait saretu zaretela esan dezakegu, ezta? Eta ondarearen mantentze horren beharra bestein bat herritan, bestein bat tokitan ere badagoela. Akaso ez, Donostian dagoen eta Goia garai honek, Eneko Goia alkatearen garaiak sortu duen indarrarekin, baina badagoela bestein bat txokotan ere ez? Bai, ikusten dut, pizkate esfazarekin,
Bai, orain hobeto. Bai, ikusi dugu, Eneko Goia garaiana, ni entzuten naiz. Barkatu. Bai, Eneko Goia garaia hau ikusi dugu, oso txarra izan dela gure ustez, ondarearentzako eta hiriarentzako, eta, azkenean fenomeno hau ere beste leku batzutan gertatzen da, bai Tolosan, bai Tarauten, eta, azkenean, bai Bilbon, eta defentsa hori, eraikinen defentsa ere, egin behar dela. Eta, zakit lehen entzun da ez, baina, eraikinak edo identitatea sortzen dutela, bai, herritarrekin duten harremanarekin, bai hirian zentroan eta bai, hieten edo beste leku batzutan, eta, azkenean, galdarazte horiek edo galtze horiek, nahiko gorra dela hiritarrentzako eta horregatik azkenean, defenditzen ibiltzen gara. Eneko, bai ez da iesa dagoeneko zure burua zentzutea lortu dugun, erosoago zaude? Bai, orain bai, eskerrik asko. Zoragarri. Tira, aipatu dugu Donostiaren egoera beste leku batzuena, aipatu dunik ere Eneko Goia aroa, hor sortu baita, nola baite Donostiaren nortasunaren gainbehera, eta aipatzen ari garen ondare horren destrukzio, nolabait masiboa. Bada, alare joera global batean kokatutako zerbait, ez da, Eneko, gentrifikazio mugimenduak ere azken 10 urteetan bereziki nabaritu dira Donostian, turistifikazioa ere ikaragarri indartu da, hotelen lizentzian banaketa azken batez ere urteetan astakeria bat izan da. Esango nuke dena korronte berdinaren barruan ere badagoela, ez da? Bai, arrazia daukazu korronte berdinaren inguruan dago. Azkenean, hiriaren merkantilizazio bat dago, eta, bai ondarea, bai eraikina, guztia dago, turismoaren industriaren zerbitzuan, eta ematen du, ez ondareak, ez hiritarrak, ez dutela garrantzirik, edo oso garrantzi txikia daukatela, jarduera ekonomikoien aurrean. Bazegoen unibertsitateko irakasle batek tesi bat egin zuen Burgosekin pasatzen pixkat berdina fatxadismoaren inguruan, eta nola fatxadak azkenean ziren teloi bat bezala, eta atzean eraikin berriak zeuden, non hiritarrak ez ziren beharrezkoak, eta azkenean hotelekin eta turistekin sustitutuak izan zian, eta jarduera da jokaera berdina daukagu Donostian. Ordezkapen, oso larria da, eta ordezkapen hori aipatu duzula, beste ordezkapen bateri izan da larria, ondarea mantendu nahi ez, baina partxeak eta berregiten diren fatxadak eta nolabait, udal ordezkariek justifika dezaten, ez da, honekin ondarean mantentzen ari gara, gezurretazko erreplika horiek ere gertatzen ari dira, eta joera horrek nolabait zuritu du, ez, destrukzio guztia. Zuritzen saiatzen dira. Gure aldetik saiatzen gara, esplikatzen horrek ondarearen inguruan, ez dakala bat ere zentzurik. Ez daka zentzua, 19. mendeko estazioa edo tren geltokia botatzea, eta berri bat eragiko dugu, Hormigoizkoa 2023 urtean, horrek ez du jesoka baliorik, ez dauka zentzurik. Badago adibide bat, jendeak asko hobeto ulertzen duela, erekinekin ezakit batetan arazoak daudela, adibidez, imaginatu, Velázquezek egindako margolan bat daukazu. Zu ematen badiozu, eta gero kopia bat egiten badizu, pintorerik, oberena, balio berri dauka, ez bat ere baliorik. Balio dauka, Velázquezek margotutako margotutakoa, ez? Orduan, kuadroak laperdina pasatzen da eraikinekin. Balia daukaten eraikinak, historikoak diren, eta balore arkitektoniko eta historiko batzu dauzkate, beraien baitan, eta horri da beraien garrantzia, eta ezin ditugu bota eta berreraiki, eta esan berdina dela. Behiaz artezanekin, horlako zehozera egin nahi dute, erdizka, eta tren geltokiarekin guztiz egiten dute. Eta azkenean justifikazio horretan gelditzen dira, baina ez da bat ere zentzurik. Ez du zentzurik horrek eta ez du zentzurik duela egun gutxi zuen sare sozialen bitartez ezagutu genuen errealitateak ere Eneko. Laguntza eski agertu zinaten, 2021 batean arte ederrak eraisteko lizentzia eta hirigintza ondarea babesteko plan hori errekurritu zenituzten, baina epaitegiak ezetsi egin dituzte, 2 errekursoak eta 3.000 eurotik gorako kostuak ordaintzera kondenatzen zaituzte.
ez daukagu azaldu beharrik hau erabate bidegabea dela, sare sozialetan ere hainbat jenderi ikusi diogu, ezta, nola ulertezin gerta daitekeen herritarron interesan defendatzen dagoen elkarteari horrelako kostuak ordaintzera kondenatzea, baina errealitatea da horrela gertatu dela, eta crowdfunding bat jarri duzuela martxan, esango nuke ez bakarrik honi aurre egiteko, SAD enpresarekin ere baduzue beste 1.000 euroko ordainketa bat horre egiteko lehenbailen, ilonen amaieran, etorkizunean ere, borroko honek horrelako egoerak ekarriko dituelako beharko du ankorak, ez, finantzak eta bide bat, eta crowdfundinga izan bedi horietako bat. Dei hori egin duzu, laister azalduko dugun nondik helarazi daitekeen dirua, baina garrantzitsu izango da proiektuarentzat jende guztiaren eta gure entzulen ere babesa jasotzea horrelako egoera batean, ez? Bai, zobezen bezala, hori da, bi pleito jarri genituen, bat Bellas Artesen eraikinaren eraizpen lizentziaren aurka, eta bestea planaren aurka, babes planak izaten zuen, hori alde zati batzuk bota zitezkela, eta uste genuen hori ezin zela. Azkenean, ez dikute arrazoia eman, uste dugu batez babes planaren kasuan nahiko bidegabea izan dela, baina, hori, kostat pagatu egin behar ditugu, eta, crowdfunding hau, pixkat, bai kostat pagatzeko, eta gure aktibitateak direkin jarraitzeko, baina, principalena da, kosta hauek oraintzea, eta esan behar dugu, jendea oso eskuzabala izaten ari dela, diruaren erdia edo jaso dugula, eta ez bakarrik dirua, baizik, eta, jendeak sare sozialetan, gure laguntza eskakizuna, zabaldu egin dutela, eta baita ere, mezu asko izten ari zezkigula, animo mezuak, eta jarraitzeko lanean, eta, pixka baloratzen egiten dugun lana, eta, horrek ere lagundu egiten dugu, guk, esaten dugu guztiek, jarraituko dugula gure borroka honetan, uste dugulako beharrezkoa gerala eta ona dela hiriarentzako, eta ez bagina hemen egongo, nik uste situazioa txarragoa izango ditzateke ondare mailan hiri guztirako, adibidez 2017an ondarretako bila batzuk bota zituzenean, azkenean protesta desente egin genuen guk, eta udaletxeak enkargatu dizkigun txosten bat bilen identifikazioa, eta horri esker, pepuka plan berezia, plan berezia revisatu zenean, izan zen ardatz nagusia, eta horrela 100 eraikin berri babestu izan genituen, eta hori nahiko, hori gustora garitzen gera horrekin behintzat, laguntzen dugula babes horretan. Gero ere esan behar da, babes hori askotan udaletxeak ulertzen dula beraien moduan, eta tren geltokia babestua zegoen, baino botatzea uste zuen fitxak, orduan ezin da ulertu babes plan batek hori izatea, ez? Babestu dago eta balio batzu ditu, baina bota daiteke, horrek ez du zentutik. Baina, hor jarraituko dugu. Eta jarrai dezazuela hala ere, esan da bezala diruaren erdia lortu duzue, baina beste erdi bat ere badago lortzeko gure entzulei botako diegu, gure eskaera ere ankorasansebastian.org/doaintza, bertan topa dezakezue, Instagramen sartzen bazarete jarraitu bide batez, hori badelako babes modu bat Ankora San Sebastian, eta bertan azken aurreneko publikazioan ere topatuko duzue bidea, badute bizun kontu bat, 688-722-880 bat telefonoan, 688-722-880 bat, kontu korronteare lor dezakezue, harremanetan jarri eurekin edozin modutara eta errex egingo duzue. Eneko eskerrak eman bar dizkizugu guretzat tarte hau hartzeagatik, baina agurtu ere egin bartzaitugu arratsaleko 6ak bueltan ditugulako, Eneko Ronoz Ankorako kidearekin tarte gehiago hartzeko aukera izango dugu, jarraituko dugu zuen bidea, eta bigarren kafetik ere, azken egunetan jaso duzuen babes hori ere helarazi nahi genizuen Eneko, eutsi borroka horri, guztion borroka ere badelako. Oso ondo, mila esker. Izan ondo, agur. Eta gu bagoaz bixi-bixi, Julen Goiuri, Julen Leistera arte, Goiuri Bilar arte, eta arratsaleko 6ak direla, bihar 4:05 hemen izango gara, Naiz Irratian, bigarren kafean. Keep calm and bigarren kafea.